EAPA, Ugaren Maite eta Libe, lehenengoko batxilergoko ikasliak, eta Arizmendi hasi danez aluminioaren berziklapenakin guk esplikauko dugu zelan eta zergaitik itxen dugun. Eskoitzako familia batzuk sortu dago elkarte bat, euren umeak daukielako esgaitasun fisiko edo psikologikoak, eta nahi dabiena da eurak aisialdi bat eukitzia. Horregatxi, guazi gare berziklapen honekin, helburu batekin. Beste helburu bat da, berziklatzia edo berziklapena bultzatzia, eta gainera honek bere alde honak dauko, aluminioa berziklatzia, energian 84% gutxitzen dugu, ze gauzia da, aluminioa ateratzeko, tono bate eukitzeko, biediela 4 tona bausita eta aluminioan bizela da. Orduan, hori ekidituko zen, eta horregatxik energia gutxituko zen. Eta, hemen ikusten duzuenez, badau aluminio mordo bat, kaxa baten sartuta, olako kaxak, egongo die ikastoletan, eta, herriko beste hainbat tokitan. Eta, zelan dakigu aluminioa dan edo ez dan, supererresa da. Bakarrik hartu bida iman bat, eta hartzen baduzu aluminio zati bat, ez da pegauko, baina espaldin bada aluminioa, pegauko da. Eta holan ja, jakingo duzu baldin bada edo ez da. Eta zerk dauko aluminioa eta zerk ez. Adibidez, betiko papel albalak badauko. Baina, adibidez, honek, daukonez koloriat eta holan, ez dauko aluminiorik orduan, ez dago balizatu. Beste alde batetik, Coca-Cola potiak edo latak badauki aluminioa, baina bakarrik goiko eta beko zatixak. Orduan, mozten biko ziren zeozerrekin, beti ere kontruz. Eta gero, pastillen bilgarri xabe badauki. Sartzen dugun aluminioa gombida garbi, ez egoteko zikinkeriak kaxan. Eta gogoratu, honekin lortzen dugu bi helburu, umeei laguntzia eta birziklapena bultzatzea.